Zazpi final eta beste horren beste txapel. Kaiolako errege da Aimar Olaizola. Julian Retegi handiaren beste marka bat berdinduz menperatu zuen Goizuetarrak Irujo larun batean Gastizko hogeta pilotalekuan. Hirugarren urtez jarraian jantzi zuen Olaizola bigarrenak lauterdiko txapel handia. Nik uste importantena beste txapela bat. Gero ja aurretik esatea initzena, bukatzen duanen nire pilotako ibilbidea, orduan ikusi guzti lortu da, baina oain importantena bintza beste txapela bat. Eta guain arte suerte izaten nahi ez, nik uste zazpi, ez da erresa, baina aberrola zeitzegoen. Eta hori nahiko gotzekin ziola norgehiagokari. Goizuetarrak gutxitan egin ohi dituen hutsak egin zituen partida hasiera horretan, eta Irujok ederki baliatu zuen aukera markagailuen aurretik jartzeko. Iberoarrak gogotik estutu zuen Aimar, eta huts eta 2, 3 eta 5 eta 6 eta 12 izan zen aurretik. Enitzen komodo aurkitzen kantxa berak belozia ematen zin, gero nik opari pare bat intut, zabalen ebiru faio intut, eta nik uste 12 eta 6tik aurrean nik bastante hobekio jokatu duela, eta gero nire ustez klabe ondu da, saken, ez? Berak ikusten un ordu bitarte oso restatzen ziala ezkerragin, eta hasi naiz eskuina sakatzen eta erdira, eta hor mina inditez. Bere pilotarekin 6 tanto egin zituen bata bestearen atzetik, eta 14 eta 13koan jarri zen finalean lehen aldiz aurretik. 9 eta 1 partziala jasota aldageletarako bidea hartu zuen Irujok, erauntziak geratzeko asmoz edo, baina hortik aurrerako tantoetan ere erabat nagusi izan zen Aimar. 16 berdindu zuen Juanek, baina azken 6 tantoak segidean egin zituen Olaizolak. Gauzak honela, 4 kuadro-terdian jokatutako 7 finalak irabazi ditu Aimarrek, inoiz inork baino gehiago. Kaiolako errege da Goizuetarra.